Ortozentroa triangeluaren puntu nabarmen bat da. Alturak marraztu behar ditugu eta hortarako triangelu kamutsarik ez dugu erabiliko. Ze triangelu kamutsaren ortozentroak triangelutik kanpo egoten dira, zirkunzentroan bezalaxe. Badakizue, zirkunzentrotan ere, angelu kamutsa baldin badago, hau da, triangelu kamutsa baldin bada, puntu hori ere triangelutik kanpo gelditzen dela. Triangeluaren alturak marrazteko, egin behar duguna da, erpin hontatik aurkako aldera doan zuta bat marraztu. Orduan, 3 zuta marraztuko ditugu. Lehenengoa, jarriko du hemen, eta goitik bera etorriko zaigu zuta. Bigarrena, berdin. Jarriko du horrela, eta zuta izango litzake erauntara. Oso korapilatxua irutzen bazaizue, egokiagoa da hartu eta papera mugitu. Behar bada erresago ingo zaizue erauntara, ezta? Horan jartzen du horrela, eta goazen ikustea zuta triangeluaren barruan gelditzen da. Bai, barruan gelditzen da angelu zorrotza delako. Eta ondo egin badugu, 3. hemendik pasatuko da. Jarriko dugu erauntara, horrela, hau hemen, eta hortxe. Goitik bera. Hor daude 3 alturak. Eta ortozentroari H handiz idatziko dugu. Ikusten dezuen bezala, barruan gelditu da. Angelua kamutsa izango balitz, puntu hau triangelutik kanpo geldituko litzateke. Ondo izan, agur!